Aurreko asteetan dakizuenez eman genuen merezimendu lehiaketari buruzko hitzaldia baremoi begira, aurreskolak partzuergoan badakizue hori, merezimendu lehiaketa modura, eta horrek esan ditu, baremo mantzuen menpe, egingo dela hor zerrenda bat osatu, apuntatzen garen artean, eta plaza finkoak lortzeko aukera gongo da. Informazio guzti hori dago gure webunean ere, hitzaldia eta partekatzen dugunean eta igotzen dugunean horri lotura zuzena egingo diogu, bai kudeak eta langileen merezimendu lehiaketen deialdiei eta informazio guzti horri, bai ezitzaileen merezimendu lehiaketaren informazioari. Baremoi dagokionez. Hala ere, orain aplikatiboaren hitzaldia izango da, hau da nola apuntatu behar garen, nola izena eman behar dugun merezimendu lehiaketa honetan, eta erakutsiko dizuet PowerPointa hor espero zalantza guztiak argitza, baina lare gero amaitzen dugunean, zalantzak erantzuteko aukera izango duzue. Daukagu beko aldean hori, preguntas y respuestas deitzen dana, hor galderak egin ditzazkezue, eta bestela egingo duguna da gero, esku altzatutan ibaimena eman dezaket zuek hitz egiteko. Orduan, esku altzaten baldin baduzue, Sonia Dobio kudeatuko dugu baimena, printzipioz galdera erantzun horiek erantzun alizateko. Zuekin partekatuko dut PowerPointa, usten dian egiten, segundutxu bat, ikusten da ez da, uste baietz, jungo gara poliki-poliki, hori, aplikatiboaren, izena emateko aplikatiboaren norakoak ikusten. Ezitzaieentzat eta kudeaketa langileentzat aplikazio berdina da, dago egune bat, eta aurreskolak partzuergoko webunetik sartu ahalko gara, orduan. Aurreskolak partzuergoko webunean orope atal bat dago, baina Openet deitzen da webgunea, eta sartzen garenean, jungo gara poliki-poliki, sartzen garenean egin behar dugun lehenengo gauza da, erabiltzaile berri bat sortu. Plataforma honek ez dakalako inongo loturarik, esango ez ezigunarekin, ez aurreskoletako, ezerrekin dago sortua orain, eta orduan edonork edo guztiok egin behar dugu erabiltzaile berri bat sortu. Noski merezimendu lehiaketan parte hartzeko. Finko batek egin nahi baldin badu por kuriosidad egitea dauka, baina ez da ezertarako balio, aurreskola partzuergoarekin kudeaketak edo egiteko ez du balio. Bakarrik merezimendu lehiaketa honetarako. Orduan, sartzen garenean erabiltzaile berria sortu behar dugu. Hau da, gertuko dan pantaila. Pantaila honetan, printzipioz oso erraza da, bete behar dira. Laukitxo guztiak, ikusten duzuen marratxo gorriak daudela, marratxo gorri horiek agertzen diren momentu guztietan, horrek esan nahi du derrigorrezko atalak direla. Bai alabai bete behar ditugunak aurrera egin alizateko. Hemen erabiltzaile berria sortzen dugunean, geroago ikusiko dugun moduan merezimenduak alegatzen ditugunean ere, agertuko dira. Orduan, betetzen ditugu gure datu guztiak, eta berria botoiari, hemen azpian agertzen den berria botoiari sakatuko diogu. Ze gertatuko da, datu guzti hauek sartzen ditugunean email bat jarriko dugu, email horretara, gure korreora, ailegatuko zaigu Openet plataformaren email bat. Begiratu, printzipioz ondo ailegatzen da, baina gertaliteke spamean agertzea batean, begiratu ondo eta jarri erabiltzen duzuen korreo bat. E-mail hori jasotzen dugunean, e-maila irekitzen baldin badugu agertzen da, agertuko da lotura bat, eta hor klik egin beharko dugu
berriro ere plataforman sartzeko, baieztatzeko gure datuak. Behin baieztatuta datuak, egin barko duguna da, ja, nana eta sartu dugun pasaitzarekin identifikatu. Ja, egongo zan, lehenengo pauso hori eginda, erabiltzaile berria izango genuke, eta orduan tramite guztiak egiten hasi gaitezke. Hemen goian ikusten duzue, hementxe dago identifikatu eta erabiltzaile berria. Lehen dabizi emango diogu erabiltzaile berriari, eta behin korreoarena eta guzti hori eginda, identifikatu egingo gara. Vale? Venga. Vale, identifikatuta gero zer? Bueno, hau da plataforma, vale? Ez da zaila, baina egia da deialdiarekin kontraesan txiki batzuk egon direla, edo deialdian jartzen zuena kontutan hartuta, ikusi dugu plataforman gauza batzuk ezberdin planteatuta zeudela. Horregatik gure partetik eskatu dizuegu lasaitasuna eta piano-piano ibiltzea izena emateko orduan. Azken finean, gauza garrantzitsu bada eta nahi genuen sindikatu moduan ondo aztertu eta zuei laguntza berena eman. Horregatik, behin ja galdera guztiak egin bar genituen foroetan eta erantzun horiekin erabaki dugu hitzalditxua ematea. Ze topatuko dugu plataforma honetan? Printzipioz, informazio orokorra atal honetan, gero nahi badezue hitzaldiaren amaieran sartuko gara, plataforman horren direktu ikusteko. Informazio orokorreko atal horretan agertzen dira plaza kopurua eta deialdiak. Esan dugun moduan, hezitzaileen deialdia dago hemen, baina baita kudeaketa langileen deialdi ezberdinak daude hemen. Orduan, agertzen dira deialdi bakoitzarentzat dauden plaza kopurua. Momentu honetan hezitzaileen plazak dira 354, eta gero kudeaketa langileetan, hor depende ze taldetako deialdian parte hartu nahi duzun, plaza batzuk edo beste eskaintzen dira. 11 plaza, orain ez detolan buruz gogoratzen, baina Z taldean 11 edo B taldean ez dakizet. Hor dago dana, informazio orokorrean atal honetan dago dana zehaztuta. Beko partean ohiko galderak daude, hor galdera errepikatuenak jartzen dira. Plataforma sortu zenean bakarrik 2 galdera zeuden, eta galderak egiten joan garen enean, esangoet, galderak hor txertatzen joan dira. Orduan, egunak pasa ala, geroz eta galdera gehiago daude hor erantzun da. Hor segatzen badezue, adibidez, tasak nola ordaindu, merituak nola legatu eta agertzen dira. Eta gero hemen azpian daude 3 atal lotuta daudenak. Epearen barruan dauden deialdiak, izapidetzen ari diren deialdiak eta amaituta dauden deialdiak. Izapidetzen ari diren deialdiak eta amaituta daudenak momentuz utzik daude, zergatik plataforma prozesuak aurrera joan ala betetzen joango delako. Momentu honetan izen ematearen fasean gaude eta horregatik bakarrik dago lehenengo ataltxo hori irekita. Fase aurrera doan edo prozesu aurrera doan enean, besteak beteko dira, esan digute plataformatik, eta suposatzen dugu gero merituak igotzen ditugunean eta hemen ere irekiko direla atal ezberdinak prozesu guzti hori egin ahal izateko. Momentuz, dakagu irekita epearen barruan dauden deialdiak eta hor daude oinarri espezifikoak alde batetik. Oinarri espezifikoetan agertzen dira deialdi bakoitzaren oinarri espezifikoak. Badaude batzuk orokorrak direna eta gero beste batzuk hor agertzen dira baremoak, hezitzaileen kasuan ze baremoen bidez gauzatuko da merezimendu lehiaketa eta kudeaketa langileetan berdina, baina kudeaketa langileen talde bakoitzarentzat bere oinarri espezifikoak. Hor sakatzen badezue, hor dago informazio guztia, deialdi ofizial guztiak deskargatzeko eta irakurtzeko aukera. Eskainitako plazak berriro hemen agertzen dira, deialdi bakoitzarenak. Kontsultak atal honetan sakatzen badezue, eramaten zaituzte plataformarekin harremanetan jartzeko atalera. Hor sortzen dezue kontsulta bat, zure emaila eta jartzen dezue eta direktamente plataforman idazten dezue zein dan zuen kontsulta. Gero plataformako kide batek edo
bidaltzen du erantzuna zuen korreora. Bale? Kontsulta katal horretan jarri duzuen korreo horretara. Bai? Eskaria jartzen duen tokian, hor merezimendu lehiaketan parte hartzeko eskaria egingo dugu, bale? Aurrerago ikusiko dugu. Eta hautaketa prozesuko faseak hor ere agertzen dira ze fase egongo diren, baina momentuz utzik dago. Ze momentuz, bueno, epeak badakigu 28an izten dela, baina 28tik aurrera hor beste epe batzuk irekitzen dira, hor mailak eta behin-behineko izena ondo eman dutenen behin-behineko zerrenda sortuko da, bale? Eta orduan bai, 28an eta behin-behineko zerrenda hori argitaratzen denean, zerrenda horretan ez du esan nahi plaza lortu dugula, baizik eta ondo egin dugula lehenengo pausu hauek, eta izen ematea ondo egin dugu, eta orduan bai eskatuko dizkigute merituak igotzea. Printzipioz igotzea jartzen du. Ikusiko dugu gero, plataforma eguneratzen denean, ulertzen dugu horrela izango dela, baina ikusiko dugu. Ja ikusita deialdiarekin aldaketak egon direla, edo zer gauza gerta daiteke. Vale, eta gero, beko aldean, hauek biak izapidetzen diren deialdiak eta amaituta daudena, momentu zutzik daudez, ez dago deialdirik amaituta, danak irekita daude momentu honetan. Eta behan ja daukago hautagaiaren eremua, hor bakoitzaren datuak agertzen dira, agertzen da liburutegia, agertzen dira irekita ditugun eskariak, hor gure datuak kudeatzeko atal guztia daude, eta behan, fijatzen bazarete, merezimenduen liburutegia dago. Zer egin dute plataforma honetan, liburutegi moduko bat prestatu, hautagai bakoitzak alegatu nahi dituen meritu guztiak aldez aurretik prestatu ahal izateko. Eskaria egiten dugun momentuan dana prest izan ahal izateko eta ez izateko beharrezkoa eskari horretan bertan dana momentuan egiteko eta orduan gure gomendioa da liburutegi hori betetzea, behin beteta daukagunean ja eskaria egiten hastea. Horrein ikusiko dugu nola betetzen den liburutegi hori. Hau da merezimenduen liburutegia. Klik egiten badezue, pantalla hau agertuko zaizue, askoz merezimendu gehiagorekin, loko pasa que, kapturan etzian danak kabitzen, baina baremo guztientzako ataltxo bat dago. Titulazioantzako atal bat, esperientzia orokorrarentzako beste bat, espezifikoa, ikastaroak, dana, gero banan-banan ikusiko ditugu. Orduan, zein da gure gomendioa? Merezimendu liburutegian poliki-poliki kontzertatzen dituzuen merezimenduak edo alegatu nahi dituzuen merezimendu horiek. Hor gordeta geratzen direlako, aldaketak egin daitezke, zabatu daitezke, hor kudeatu dezakegu dana, eta gero ja behin seguru gaudenean danak ondo ditugula, eskaria egiten hasiko ginateke. Orduan, nola alegatzen diren merituak. Hemen asuntua da, gu pentsatzen genuela, deialdia irakurrita dokumentazioa igo behar zala. Eta, hori, PDF moduan, igo, tituloa eskaneatu, igo, eta ez. Egin behar dena da, alegatu. Zer da alegatu? Idatzi. Idatzi eta dokumenturik ez da igo behar. Dokumentu bakarra igo behar da, eta gero ikusiko dugun nana dela, amaieran. Orduan, alegatzea idaztea da. Deskribapen bat erabiliz eta gero hor dauden atalak betez. Lehenengoa da titulazioen atala. Zer agertzen da? Gehitu botoiari ematen badugu, hemen ikusten duzu gehitu aldatu ezagatu, gehitu botoiari ematen badugu titulazioetan, pantailatxo hau agertuko zaigu. Deskribapenean zer jarriko dugu? Titulazioaren izena. Hor titulo ofizial bat izango duzue edo taesak ordaintzearen ziurtagiria edo tituloa komotalo, horretan jartzen duen izen ofiziala jarri. Erakundea, tituloa ematen dizun erakundeak. Printzipioz, hor begiratu Eusko Jaurlaritza, EHU edo nola jartzen duen ofizialki, titulo horren igorlean ordan. Noiz lortu dugun titulo hori, jarri beharko dugu, eta gero harretan, argibiderik balego, edo zuek uste baldin badezu, argibideren bat eman behar dezuela, adibidez igual tasak
ordaintzaren ziurtagiria igotzen duzuelako, pues igual hor jarri titulo ofiziala edo paper ofizial hori edo behin betiko hori ez daukat, tasan ziurtagiria badaukat, eta, bueno, azalpen txiki bat, bale? Kontutan hartu, meritu hauek epaimai batek begiratuko dituela, bale? Hor, pues, bueno, arau batzuen baitan begiratuko dituela, eta saiatu behar gara ahalik eta argienak izaten, eta ahalik eta modu egokienean egiten. Ze, claro, bueno, hor batzutan igual trampa ez, baina batzutan gero ikusiko dugu, adibidez esperientzia orokorrarekin, egon daitezke deialdian jartzen duena eta gu alegatu behar duguna ez daukagu berdina, pues porque galdu ditut kontratuak edo dana delakoa, hor saiakerak egin daitezke, baina kontuan hartu hori. Printzipioz arauak eta deialdi argia dala, eta epaimaiak izango dituela hor arau horiek buruan, bale? Gu barematzerako orduan. Bale. Zer egin beharko genuke? Dana beteta dugunean, gorde botoiari sakatu. Eta behin gorde botoiari sakatuta, bueltatuko da gure liburutegira, eta hemen erregistrorik gabe jartzen duen tokian, agertuko da zuek idatzitakoa, zuek alegatutakoa. Vale? No tiene más misterio. Beste dozer, imaginau titulu bat baino gehiago dugula, orduan berriro ere gehitu botoiari emango genioke, berriro laukitxo hau bete, baina beste tituluaren poseakin, izena eta bar, eta berriro gorde botoiari. Eta orduan, bi meritu agertuko ziren, osea, bi titulazio agertuko ziren atal horretan. Bale? Urrengo baremoa, edo alegatu behar dugun urrengoa da, esperientzia espezifikoa. Bale? Esperientzia espezifikoan gehitu botoiari emanda, pantailita hau agertzen zaio. Esperientzia espezifikoa da aurreskolak partzuergoan izandako lan esperientzia. Bai hezitzaileentzat, bai kudeaketa langileentzat ere. Orduan, nola bete behar da? Printzipioz, hau dana ofizioz egingo da, baina ikusten dezuen moduan marratxo gorriak daudelako atal guztiak bete behar dira. Bale, orduan, ze jarriko dugu? Lanpostuan zuen kontratuetan agertzen dena. Hezitzaileen kasuan, aur hezitzailea agertzen da partzuergoko kontratuetan. Aur hezitzailea jarriko genuke. Administrazioa, zure kontratuan agertzen den aurreskolak partzuergoa. Da sinatzailea kasu honetan. Hemen non dago horren nahasmen apurtxo bat? Urteak, hilabeteak eta egunak idatzi behar ditugula. Hemen arazoa izan daiteke, nire kasuan adibidez, ordezko moduan egin ditudan 3.000 kontratuak ditudala orduan. Egin behar duen hautagai bakoitza da laburpen moduko bat. Gerenteari galdetu genion, izateko erantzun ofizialena, eta esan zigun hori, printzipioz laburpen batekin esangoet alegatuko direla ze ofizioz barematuko da. Zein da gure gomendioa? Lanbizitza hartzea, kontratu hartzea, nomina hartzea, hori ikusiko dugu noiztik gauden partzuergoan lanean, data hori hartuko dugu hasieratzat esango dut, eta gero lanbizitzaz baliatuta ikusi ditzazkegu zenbat egun daramatzagu partzuergoan lanean. Eta egun horiek hartuta, atera daitezke matematika batzuk eginda, zenbat urte, zenbat hilabete, zenbat egun. Gutxi gora baerako kalkuloa egin, gutxi gora baerako adinot. Gertaliteke momenturen batean, posakatziki bat egotea eta ofizioz barematuko dute, da apurtxo bat beraiei laguntzeko kontaketa hau egiten, baina ofizioz egingo denez, hor hartuko dira, suposatzen dut egingo dutela, zehaztasun gehienarekin, hasiera data, lehenengo kontratuen hasiera data, noiz arte, 28 arte. Otsaiak 28 arte. Hori da, barematuko den azken eguna, lan esperientziari dagokionez. Orduan kontuan izan hori. Hor, kontratu egonkorragoak dituztenek errazago daukate barematze hori, edo egun horiek kalkulatzeko aukera hori, ordezkoen kasuan, momentu honetan kontratu txikiak edo izan da, un poco más komplikau esango dut, baina ofizioz egingo dutenez, lasai ze kontutan izango dute seguro. Eta bestela hori, erreklamazio epea irekitzen denean, kontaketa hau egin berriro ikusteko ondo barematu duten edo ez.
Hala ere, gure gomendioa da deskribapenean jartzea aurreskola partzuergoko lan esperientzia ofizioz barematuko da. Holan beraiek be argi izateko horrela izan behar dela. Bale? Behin guztia beteta, gorde botoiari sakatuko diogu. Merezimenduen edo meritu honen atalean merezimendu bakarra alegatuko dugu aurreskola partzuergoko lan esperientzia bakarrik sartu behar dela. Bale? Horrez genuke beste kontraturen bat edo sartu behar. Bai, bale? Bueno, urrengoa. Esperientzia orokorra. Bale, esperientzia orokorrean kontutan izan, barematuko dela alde batetik publikoan izandako lan esperientzia eta bestalde pribatuan izandako lan esperientzia. Bale? Publikoan izandako lan esperientzia horretan, aurreskolak partzuergoarena berriro barematuko da. Egiten da osagarri moduan eta duplikatu moduan egiten da. Orduan, gehitzea edo ez aurreskolak partzuergoko esperientzia hori orokorrean, ni badazpada gehituko nuke. Gehituko nuke, bueno, pues txukunago egiteko hor ere barematu nahi duzula esperientzia hori jartzeko. Beste batzuk hor, gehitu beharko dute, adibidez, udal aurreskoletako kontratua, edo enpresa pribatu baten, eskola pribatu baten kontratua. Bueno, hor bakoitzak kudeatuko du. Kudeaketa langileen kasuan, berdina. Partzuergoan egindako lan hori, barematu edo alegatu hemen, ¿vale? Para que lo dupliquen esango dut, eta kanpoko lan esperientzia pribatuan egindakoa eta hemen ere gehitu beharko genuke. Bai? Ze gertatzen da... Bueno, behiratuko dugu pestainetak eta gero komentario txiki bat. Ze gehitu behar da edo ze bete behar da? Alde batetik lanpostuan berriro ere kontratuan agertzen den berdina idatziko dugu, bale? Hezitzaileen kasuan, kudeaketa langileen kasuan, hor beraien kontratuan agertzen den administratiboa, teknikaria edo dana delakoa, A, B, C mailan, hor lan kontratu hartu eta kopiatu. Zergatik kopiatu, gero lan kontratu hori izango delako atxikituko duguna. Eta orduan, koinzidentzia hori izan behar da uneko una. Berdina jarri beharko du. Hori kontuan izan eta oso txukunak izan betetzerako orduan. Gaia edo mota, babi ditugu. Alde batetik administrazio publikoan egindakoa eta beste batetik enpresa batean egindakoa. Administrazio publikoan lan egin badugu eta kontratu hori edo kasu honetan publikoan bada zerbitzu hori gero igoko dugulako eta enpresa jartzen duen tokian da pribatuan egindako lana baloratzeko. Orduan hori ikusi behar duzu zuek zein dan alegatzen duzuen kontratua edo zerbitzurria bata edo bestea aukeratu ahal izateko. Erakundea berriro ere, enpresaren izena, eskola pribatuaren izena, udaletzekoa, aurreskolak partzuergoa, Eusko Jaurlaritza, kontratuan ere agertzen da, nork ematen duen kontratu hori. Noiztik noiz arte jarri behar dugu, lan bizitzarekin bat etorri behar da, orduan kontu zibili hor, begiratu ondo lan bizitza, garrantzitsua da lan bizitza ondoan eukitea meritu guztiak alegatzen ditugunean, eta orduan berdina, datu berdina jarri. Lanaldiaren ehunekoa, printzipioz jauzatutako jardunaren portzentai hori, eta kotizazio taldean, fijatzen bazarete, ez dauka marra gorria. Ez da beharrezkoa betetzea. Horrela esan zigun Elena gerenteak. Hala ere, kotizazio talde hori non agertzen da lan kontratuan. Lan kontratuan zein dan zuen kotizazio taldea agertzen da. Batez ere kudeaketa langiletan errezagoa da talde hau aukeratzea ikusten duzuen moduan, hor agertzen dielako ingenieriak, administrazioa eta tailer buruak, ez dakiz zer, orduan hori errazagoa da. Ez daukazuela argi, ez bete, ez da beharrezkoa, Eta oharretan berriro ere, argibide gehiago izatekotan, horra igo. Hemen zein izan daiteke pototxoa? Meritu hauek alegatzerako orduan, edo ziurtaretzerako orduan, publikoan izan baldin bada, zerbitzu horria onartuko dute,
baina pribatuan egindako lana barematzeko kontratuak beharko dira. Horrela dago jasota deialdian eta horrela baieztatu digu gerenteak. Bale? Gertaliteke kontratua ez izatea, galdu dudalako edo dana delakoa. Bueno, kasu horretan, noski, zerbitzu horri bat baldin badeko zue, igo, baina jakinda deialdian ez duela hori jartzen eta zaila izango duzuela. Baina gomendioa da ez geratzea con las ganas esango dut, ez? Osea, igo eta behaiek gero maikideek baloratuko dute ea onartzen duten edo ez duten onartzen. Bai? Guzti hau bete ostean, berriro gorde botoiari sakatuko diogu. Klaro, hemen, hainbat eta hainbat esperientzia alegatu daitezke. Norbait izango du partzuergoko alde batetik alegatzeko, udaletzekoa beste aldetik, eta gero eskola pribatu batean beste ezitzaile moduan emandako beste epealdi bat dauka. Orduan, kontratu bakoitzarentzat pestaineta berria igo beharko genuke, meritu berria alegatu beharko genuke. Partzuergoaren kasuan ez, nahiz eta kontratu pilo bat izan denboran hor laburpen horrekin nahikoa izango litzateke, esperientzia espezifikoan erabilitako berdina, baina beste guztiekin bai. Beste guztiekin egon beharko zan alegatu beharko dituzue banan kontratu guztiak. Beraiek argi izateko epeak, koinziden kontratuarekin, lan bizitzarekin eta bar. Bai? Bale. Ze gehiago alegatu behar dugu? Euskara. Euskara titulua alegatu behar dugu, orduan, lehen da bizi jarri behar duguna da gure euskara tituluaren maila. Euskara titulu horren maila jakiteko Eusko Jaurlaritzaren baliokidetza taula begiratu beharko dugu. PowerPoint honetan gero hurrengo diapositiban ikusiko duzue. Ega adibidez 3. maila da. Orduan, ega alegatzen duzuenok, 3 honi sakatu beharko diozue, eta hori izango da alegatzen duzuen maila. Erakundea nork ematen dizu titulu hori, errepikatzen dut euskararen tituluan agertuko da ze erakundek ematen dizu. Noiz lortu dugu, eta argibide gehiago ematekotan izango dut, hor txertatu beharko ditugu. Adibidez, euskaran ze jarri dezakegu ohar moduan, batzuk duzue euskara titulu hori lortuta unibertsitatean baliokidetza hori eman dizuetelako edo karrera bukatu duzue dan euskeraz eginda, eta orduan hor agertzen da tituluaren barruan edo nola ditzen da, espediente akademiko horren barruan notatxo bat dago, non jartzen du zebata eman dizuela UPV edo dana delakoak. Ni ohar honetan zuen kasuan hori jarriko nuke, gero meritu hori igotzen dugunean igo beharko duzulako ez euskara titulua ez duzu izango, baizik eta hor agertzen dena titulu horretan edo espediente akademiko horretan agertzen dana, bale? Eta ere, aipatuko nuke, hau aurreko hitzaldian esan genuen, euskara tituluan eta ziurtagirien erregistro bateratuan baldin badakazue, hor izenperabili sartzen gara, printzipioz ofizioz ere hartuko dute kontutan, erregistro horretan egonez gero. Orduan nik oharretan jarriko nuke, nire kasuan adibidez, bai agertzen naiz erregistro horretan, orduan aipatuko diet erregistroan nagoela. Beraiek gero ofizioz barematu ahal izateko, edo kontuan hartzeko. Ze gehiago. Hemen berdina ingo genuke, dana bete eta gorde botoiari sakatu. Behin gorde botoiari sakatu, liburutegian gordeta geratuko da. Eta hurrengoa alegatzen jarraituko, eta bestea alegatzen hasiko gara, kasu honetan ikastaroak. Ikastaroak gehitzen ditugunean, egingo duguna da, ikastaro bakoitza pestainita batean gehitu. Berria sakatuko dugu, ikastaro bat sartuko dugu bere datu guztiekin, orain ikusiko dugu sartu behar dan, eta gorde botoiari sakatuko diogu. Eta horrela alegatu nahi ditugun ikastaro guztiekin. Gogoratu,
adibidez hezitzaien kasuan, ezigunean dituzuela zuen ikastaro guztiak eskuragarri. Bale? Partzuergoarekin egindakoak hor daude, eta gero adibidez beste momentu batzuetan alegatu edo aurkeztu baldin dituzue, hor ere agertuko dira. Bale, zer egin behar dugu? Banan ikastara horiek prestatu, zenbat? Bueno, gure gomendioa da, que mejor que sobre que falte. Bale, orduan. Baremoak hartuta, adibidez, 40 ordu baino gehiagoko 4 ikastarorekin ja baremo horren topera ailegatuko gara. Baina, gure gomendioa da 4 ez igotzea bakarrik. Sartu 6 edo 7, edo gero ja aukeran, nahi badituzue ditudan 30 ikastaroak sartu. Hori ja, bakoitzaren erabakia, bale? Baina, bueno, kontuan izan hori, baremoen topea zein den, bai? Orduan, nola egingo dugu? Berria sakatuko dugu eta irekiko zaigu beste pestaineta bat. Izena, ikastaroaren izen berdina jarriko dugu, bale? Dokumentua jartzen duen izen berdina. Ezigunean jartzen duen izen berdina, noski. Gaia. Gaiari sakatzen dugunean, agertzen zaizkigu, 5 aukera ezberdin. Zergatik, hemen ere kudeaketa langileek beraien ikastaroak sartzeko aukera dutelako. Gogoratu, plataforma partekatzen dugula. Bai hezitzaile eta bai kudeaketa langileentzat delako. Orduan, beraiek, kudeaketa langileek bai daukat aukera, adibidez informatika edo prebentzioa eta barreko ikastaroak izateko, eta orduan gaia gai horiek aukeratuko dituzte, baina hezitzaien kasuan bakarrik lanpostuko eginkizunekin lotutakoak sartuko ditugu. Orduan, beti klikatuko dugu lanpostuko eginkizunekin lotutakoak. Beti. Ez du balio, igotzen badezue beste titulo bat, que no tenga nada que ver, ez dute kontutan hartuko. Bale? Orduak guztira, zenbatekoa dan ikastarore edo izan zen, 40 ordukoa, 45, 25 edo dana delakoa. Bale? Ikastaroaren ziurtagirian agertzen diren ordu berdinak. Bale? Erakundea nork ematen du, adibidez kontu ze haurreskolak partzuergoko ikastaroak, ateratzen baldin badezue ziurtagiri hori, goiko partean agertzen da ez haurreskola partzuergoa, baizik eta hezkuntza saileko ez dakiz zer, hori kontuan hartu, ze hori jarri behar da, baina, nahiko harri agertzen dira ziurtagiri hauetan ze erakundek eman digun ikastaroa. Hasiera eta amaiera data ziurtagiri horretan ere agertzen dira, urtea, noiz jaso duguna ziurtagiriaren amaieran sinadurarekin batera agertzen da data, noski, eta guarrak berdina. Argibide gehiago eman behar dituzuela, por lo que sea, porque uste duzue, que no sé si ez dakit hau balioko duen, edo, bueno, porque está cogido con pinzas, esango dugu, hori datzi lasai. Bale? Printzipioz, partzuergoko 40 ordu baino gehiagoko 4 ikastarorekin topera llegatzen gara, bare morretan. Pare bat gehiago edo 3 gehiago txertatu, eta nahikoa izango litzateke. 30 sartu nahi dituzuela, aurrera. Kontuan hartu, banan txertatu behar dituzuela. Eta txertatzen dituzuen guztiak, meritu guzti horiek, alegatzen dituzuen meritu guzti horiek, gero, kontuan izan, onartuak baldin bazarete, gero aurkeztu beharko direla fizikoki. Ez du balio, nik idatziko dut eta gero ja me apaño. Ez. Garrantzitsua da dokumentazio guztia bilduta izatea, ja eskura izatea, edo ahalik eta gehien, tituluarekin, eske zaita llegatu oraindik, hor jolastu jartzen duzuenakin, eta gero kontuan hartu hori aurkeztu beharko duzuela, eta gero ja jun betetzen. Azkenean, ezin dituzue asmatu datuak, kointziditu behar dute 100%. Edo behintzat, que se acerquen mucho, esango dut. Ze gehiago daukagu. Baremoetan, puntuatuko du, aurreko opeak, 2008an eta 2009an egindako opeak puntuatuko dute, gaindituta baldin baditugu. Ofizioz begiratuko du enpresak.
begiratuko du hautagai bakoitzak, apuntatzen den hautagai bakoitzak, ea gaindituta daukan edo ez daukan gaindituta. Orduan ez kezkatu. Egingo duguna atal honetan da, sakatzen dugunean zerrendetan egotea epe gainditzea, hau agertuko zaigu, orduan deskribapena. Hor ze jarri dezakegu, zerrendetan nago eta epea gaindituta daukat edo ez. Eta oharretan nahi badezue, adibidez zerrendetan nago, igual zuen zerrendako zenbaki orokorra jarri dezakezue, nahi izan ez gero txukuntasun hori bermatzeko, eta 2008ko epea gaindituta daukat, edo 2009koa, edo biak, edo ez dakat eperik gaindituta. Eta gorde botoiari, sakatu eta gordeta geratuko da. Osea, meritu hau oso erraza da betetzen. Da bakarrik alegazio txiki hori egitea. Punto se acabó. Vale? Eta gero daukagu hizkuntzak alegatzeko atala. Hizkuntzak ez dira hezitzaien deialdian barematuko. Gurean bakarrik euskera behar da eta euskera behar da sartzeko. Osea, ez dizkigu punturik emango ega izateak. Baina, kudeaketa langileetan, bai txertatu dituzte hizkuntzak. Eta plataforma partekatzen dugunez, noski, guri ere agertzen zaigu. Ez kezkatu, ez da bete behar. Eta ingelesa balin badezue, hezitzaile moduan, alegatzen badezue, ez du ezertarako balio. Ez dute barematuko, gurean ez dago horrelakorik jasota. Orduan, kudeaketa langileetan, alemana, frantsesa eta ingelesa alegatzeko aukera dago, eta bete behar dena da hizkuntza, hirutako bat aukeratu, ze maila lortu dan, hemen pestaineta horretan ez da agertzen euskara moduan bat, bi, hiru, lau agertzen zala, agertzen da A bat, A bi, B bat, B bi eta C bat, C bi, orduan, depende de zein dan zuen maila, bat edo beste aukeratuko duzue, erakundean nork eman dizuen titulua, lorpen data, noiz lortu duzue hizkuntza eskakizun hori, eta oharretan, zeo zer balego edo dana delakoa, tasaren ordainagiria daiko zulako, oraindik titulaz duzuelako jaso, hor txertatu ere. Hau kudeaketa langileentzat soilik. Besteo, printzipioz, alegatza ez daka zentzurik ez dute barematuko. Bai? Bueno, uste du Sonia dagoela fuego. Lasai, galderak erantzuten. Norbaitek hori da, geroa. Perfecto. Edozein gauza ez bada ondo lertzea edakatzen badaude, pues sentitzen du, pero nabakiak dago. Bestela hori, amaitzen dugunean, bueno, nahi badezu egingo dugu gauza bat. Galderak daude merituak alegatzeko, osea, alegatzeari buruz, gero jarraituko dugu eskaera ofiziala esango dut nola egin. Norbaite galderari badeko, daukazue pantailitaren bekaldean eskutxo bat altzatzeko. Orduan altzatu eta nik emango dizuet baimena hitz egiteko. Bale? Poliki jungo naiz, baimena ematen, idoia. Kontutan hartu, baimena ematen dizue danean agertuko zaretela. Ez badezue agertu nahi, kendu zuen bideokamera, ze grabatzen gaude eta gero zintzilik egongo da. Norbaite ez bazaio inporta, pues aurrera. Hemen Sonia eta biok eraurpegia ematen dugu, baina, bueno, jakiteko, bale? Esan, idoia? Eixo. Arratsaldeon. Nire galdera da, merituen alegazioan uste dut beste atal bat dagoela, eta hor alegatu behar dugu ere titulazio akademikoak. Hau da, osea, beste titulazio batzuk, eta ez dakit hori agertu den, agian eske... Lehenengoa da izan da, behitu, mugitu dut orain PowerPointa idoia. Bale, barkatu. Lasai. Titulazioa jartzen duen horretan hor titulazioak alegatu behar dira. Printzipioz, alegatu behar direna dira sartzeko erabiltzen duguna aparte. Nahi dezuela aurrezkuntzakoa ere sartu? Sartu.
nunca está de más esango den, eta gero beraiek ikusi hori erabiltzen duzuela sartzeko eta ez dekozuela titulazio aparterik, bale? Hori ja bakoitzaren aukera. Baina, bueno, hau, hemen dia titulazio horiek pedagogia eta sartzeko tokia, hau da, titulazioen ataltxo hori. Bale, Idoia? Perfecto, eskerrik asko. Zuri, Maiti. A ver. Vale. Esti. Bai, kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Begira, nire zalantza da EPEaren inguruan. Ez Bai. dakigunak ziur gainditu genuen ala ez, zer jarriko dugu? Ni jarriko nuke gainditu duzula. Jakin gabe gainditu duzun ala ez, bai? Bai, esan Aurkeztu zinela? Edo, bai, edo, a ber, zintzoki jokatu nahi badezue, esan zalantzak dituzuela, printzipioz beraiek ofizioz begiratuko dute, eta ofizioz begiratze horretan ondo egingo dute esti. bale, bale. Gu sindikatu moduan badakizue zerrenda batzu ditugula. Ez dakigu definitiboak diren, hau da gure arazoa. Orduan gertaliteke esatea, bai, hemen agertzen zara eta aprobatuta dekozu, eta gero bapatian ezetz izateat, porque ez tan definitiboa. Baina, bueno, alegatu esan nahi dezuena, edo zintzoki jokatu eta esan, ez daukat argi gaindituta ditudan edo ez? O jugaros bat esan gaindituta ditut. Horria, beraie begiratuko dute esti. Bale, eskerrik asko. Zuri. A ver. Vale. Kaixo Usoa. A ver, audioa aktibatzen duzu. Bai, kaixo? Kaixo Usoa, bai, esan. Bai, kaixo, galdera bat, ez dakite, eskenila kontzeptutan pixka galduiten naiz, merituak alegatu, bueno, nik ez duna espero, zan, guk sartu behar izatea, patzuergoarekin lan egin ditugun hilabete horiek, hori bai ez nula espero. Esan zuten beraiek, ez? Bueno, galdera da, nire ordezkapenetarako izengaiaren fitxan ditut eszentzia egun batzuk. Hoiek noski ez ditut kontatzen, edo? Izengaiaren fitzan agertzen diren eszedentziako egun horiek dira egoera babestuak. Zesan nahi du horre kontratu gabe egon zarela epe horretan. Kontratu gabe egon baldin bazara ez da barematzen. Vale. Kontraturik ez duzu izan. Gu ez genuen espero besta Usoa horrela idatzi izatea, de hecho etzan el plan inicialetan hori. Horregatik egon gara, hori, enpresarekin hitz egiten, eta haien erantzun zuzena jasotzen zuek ondo egiteko. Bai. Esan dakoa, ofizioz egingo dute ala ere Usoa, orduan, akatzen bat baldin badago, en plan, que me he comido 3 días, bueno, beraiek begiratuko dute ofizialki zenbat egun ditugun barematzeko. Eta gero beste, azkeneko galdera azkar bat, ordezkapenetarako izengaien fitxa hortan, neri eta lankide pare batei ere, egunet, ateratzen zizkigu kontratu batzuk, eta egunetan jartzen du 0. Osa, ni egon naizen aurreskola batzutan, badakit egon naizela gogoratzen ditudalako, jartzen du 0. Bale, kontu zibili, baremazio honetan irekita dagoen izengaiaren fitza horrekin. Akatzak egon dira, aplikatiboak gaizki egin du eta batzutan jarri ditu 0 egun, eta ez da egia, kontratupean egon gaude, eta konparatuta de hecho aurreko izengaiaren fitzarekin ezberdintasun hori dago. Erreklamazio epera arte itxaron beharko dugu, hori konpontuta dagoen ikusteko eta bestela erreklamatu. Beste prozesu horretan, baremazioaren beste prozesu horretan, klaro. Ze gertatzen da, orain kalkuloa egiteko, horregatik esan dizuet, hobeto dela lanbizitza hartzea, zezertza soziala zorrotz jokatzen du honekin, ze izengaiaren fitza horretan akatzak egon daitezke, adibidez, nire izengaiaren fitza bai badago ondo, konprobatu dut eta bai badago ondo, baina hor, kendu bar dizkiogu adibidez neurri onuragarri moduan emandako 31 puntu horiek udakoak, porque karo, horiek dira, de gratis esango dut, ez dira kotizatuak eta orduan ez dira barem hauetan sartzen.
Orduan kontu zibili horrekin, ze hor agertzen den konputo zenbaki orokor hori, edo gehiketa orokor hori, zehatza batzutan ez da. Vale. Egoera babestu batzuk, neurri onuragarri horren baitan sartzen diren 31 egun horiek sartzen direlako ere. Eta nire kasuan adibidez, ez dira 31 egun, dira 300 eta piko. Orduan horiek ez dira barematzen, klaro. Horregatik lanbizitza hoberena. Orduan hori lan bizitza hobeto. Eta gero bai, aurrerago konprobatu, eguneratu duten ongi ordezkapenetako gauza hau, ez? Ondo jarri duten beraiek, ez? Claro, prozesu honetarako ez digu denborarik emango, ze baremazioaren behin-behineko zerrenda hori segurazki beranduago aterako da, segurazki, Orduan horregatik lanbizitzarekin konprobatu beharko dugu, eta gero, hau ja parte, baremazioaren erreklamazio horretan, hor egin beharrekoak egingo ditugu zuen. Bale, mi esker, eskerrik asko. Bai. A ber, orain... Saioa Ibar, a ber... Bai, arratsaldeon. Arratsaldeon. Titulazioari buruz, barkatu galderatxu bete, jate geratu argi. Gu barruan jabadeko guz, titulazioa sartunde, horrek barriri ipini behar dugu zor titulazioatan, edo dire gehitxu dugu zen titulazio barrizek sartzeko? Ez, dena igo behar dugu. Kontutan izan, hau prozesu guztiz ezberdina dela, plataforma guztiz ezberdina dela, osea, esto es, partzuergoarekin lanean ez bagaude bezala. Horrela ulertu behar duzue. Naiz eta gauza batzuk ofizioz egin saioa, beste guztia berriro alegatu behar dugu. Eta lan kontratuak bardin orduen, osea, banan joan bigar bana sartzen. Claro, baliteke baremazio aldian udaletxeko kontratu horiek igotea izatea, edo eskola pribatu horren kontratua igotea izatea, baina hori baremazioan eta beste prozesu bat da. Orain, merezimendu lehiaketan gaude eta berriro alegatu nahi dugun guztia igo behar dugu. Bale, bezkarrik asko, argi geratu jaten, mila esker. Zuri. Bale, a ber, nor gehiago dagoen hemen. Maitane, a ber, audio aktibatzen dan. Maitane... Kaixo, entzuten didazue? Bai, esan, Maitane. Arratsaldeon, beitu, nik egon naiz umea zaintzagatiko espedentzian, eta karo, hori bizitzara laboralan ez da agertzen, zeren ez da kotizatzen, alta eta baja ematen dizute. Orduan hori zenbatzen du, edo nola zenbatzen du hori? Kontratupean egon bazara? Bai, kontratupean bai, baina karo, bizitza laboralan bajan ematen dizutenez? Claro, hor nik ulertzen dut, hor garrantzitsu izango dela kontar el servicio activo. Excedentzia batzu kontatu dut el servicio activo epe batzuen baitan, eta beste excedentzia batzuk ez daukate inongo, ez dute konputatzen inongo servicio aktibo moduan. Begiratu beharko genuke, umen zaintzagatiko excedentzia horretan, noizarte ulertzen da zerbitzu aktibotza. Ze hor badaude adibidez kotizazioarekin lehenengo urtea edo lehenengo bi urteak bai kontatzen da eta hirugarrena ez. Orduan, kasu horietan gertaliteke epe guztia, excedentzia horren epe guztia ez barematzea, baina bai ataltxo bat, edo hor depende un poco de hori, zerbitzu aktiboan den edo ez. Nahi badezue, egoera horretan egon zaretenok, egia da ez dakagula oso argi hori, ze zerbitzu aktibo hori batzutan aldatzen da, edo, bueno, depende zein dan egoera, orduan nahi badezue, deitu iguzue, eta hitz egingo dugu, aber, zenbat egon zareten excedentzia horretan, aber, ze epe barematuko dan, zein ez, bale, excedentziekin kontuz izan horregatik. Porque depende zein excedentzia eskatu dugun, gertaliteke, hori, barematzea, ez barematzea, edo zati bat barematzea, bai, beste zatitxoa ez, bale? Maitan orduan, saiatuko gara hori argitzen, ara gero webgunean igotzen dugunean, olako galderak igual saiatuko gara erantzuten beko partean, zintzil ikusten dugunean dana, igual abokatuari galdetuta eta erantzun zehatza emateko. Bale, Maitan? A ber, gero beraiek ofizioz egingo dutenez, azkenean zuk naiz eta jarri... Eso es.
Osea, que azkenean zuzenduko dute, ez? Hori da. Vale. Osea, ber, printzipioz behaiek oso argi izango dute ze barematzen dan eta zer ez, baina, bueno, gu zuek be erantzun hori izan alizateko, ikusiko dugu, bale, Maitane? Vale, ba, mila esker. Zuri. A ver. Daukagu orain, a ver, permitir hablar. Aibarra? Kaixo. Kaixo. Ez, beitu, ni berria naz, ez naiz inoiz ez dut lan egin horretan, eta jakin nahi dut, agian adierazi duzun, baina ez dut entzun. Ze desberdintasun dagoen, atal edo web orrialde honetan, eta bestean, osea, ni egon nintzen ja sartuta zerrendetan, eta oin ez dakit zein desberdintasun dagoen honekin. Ez dakit ondo adierazi dudan edo. Vale, ulertzen. Baina berrian azenez, bai, galdetu. Ulertzen ez, zuk egin duzuna da, partzuergoarekin harreman hori hasi edo mantendu, kasu batzutan baremazioarekin, baremazio epe horretan, bai? Bai, hori da. Baremazioa da haurreskolak partzuergoan lanean egoteko sortzen diren edo dauden zerrenda horiek kudeatzeko epea, bai? Sortzen da ordezkoen zerrenda bat, baremo ezberdinak ditu, merezimenduare lehiaketarekin konparatuta, eta orduan hor beste gauza batzuk edo beste irizpide batzuen baitan sortzen da ordezkoen zerrenda hori. Hau zer da, merezimendu lehiaketa hau zer da, ope bat da, bale? Ope bat da, eda prozesu bat aparte, horregatik naizta haurreskolak partzuergoan, ez dakizen batutetan lanean egon, berriro ere alegatu behar ditugu, aurretik alegatuta ditugu, hainbat eta hainbat titulo ikastaro, ez dakizen eta bar, eta oposaketa bat denean, publikoa da, edonor parte hartu daiteke, baina kontutan izan da, merezimendu lehiaketa bat dela, eta egin dutela interinitate tasa jaisteko. Zer esan nahi du horrek, lan esperientziak asko puntuatuko duela. Vale. 180 batean, orduan, claro, ordezko moduan lan esperientzia gutxirekin zaila izango duzu plaza finko bat, azkenean merezimendu lehiaketa egiten da plaza finkoak betetzeko, plaza finko bat eskuratzea. Bai. Parte hartu dezakezula? Bai, noski. Tasak ordaindu, parte hartu egin hemen azaltzen dugun moduan, eta parte hartu, baina egia da, jakinda, lan esperientzia 180 dela, eta beste guztia, titulazioak, ikastaroak, OPEena eta 120. Ederto, eskerrik asko. Vale, venga, zuri. Eta beste badaukagu. Ze soni? Vale. Daukat eskutxo bat gehiago, emango diot hitza, eta ja jarriko gara txateko galderekin. A ber, admin izeneko... A ber, bai? Bai, arratsaldeon. Arratsaldeon, esan? Bai, beitu ni ordezkoa naz eta daramatzat pila bat urte partzuergoan 2010-tik. Eta esan duzue, partzuergoko lan esperientzia ofizioz egingo dutela. Bai, baina, klaro, esan duzue, zuen gomendioa da, naiz eta enpresak ofizioz egin, guk betetzea baita be. Eta, klaro, nire kasuan ditut, milaka kontratu ezberdinak. Orduan, klaro, zelan egiten dut, guztiak aipatu, bizitza laborela igo, klaro, hor agertzen da, zenbat urte daramatzadan, zenbat egun, zenbat hilabete, en fin, galtzen naz. Eta lehen aipatu duzuen bezala zebe bai, hau da, azken finean nik uste dut, leparteko guztiak edo pila bat denbora, denboralitatea hori finkatzeko eta hori, egonkortasuna finkatzeko. Orduan, ni beste galdera bat daukat eta ja bukatzen dut eta utziko dizuet. Claro, ni naz adibidez Bizkaian 323 uste dut. Eta orokorrean 555 uste dut. Nik uste dut oso zaila daukadala. Baina, bueno, nire galdera zen, argitzea nahi dut, lan esperientzia ofizioz egiten dutenez, nire kasuan eta inbeste kontratua eukinda, zelan egin dezakedan?
Zer hori erantzun baino. Itxoin, a ber, Soniak. Bai. Gai honen inguruan, asko eta asko txatean honen inguruan galderak egin dizkigute, orduan. Entzun, orain, txatek emango duen zanpena, eta galdera horiek ez ditut erantzun, bale? Eta zuri aurrean. Entzatek emandako azalpenen ostean olako galderak berriko nintzen bazizki, pues erantzun ditukarri, baina egin gara dagoena, ez ditut erantzuko, porque ez gehiazko gozantzekoak dira. Eta da, horrezko apartu egon lan esperientzia espezifikoan eta orokorrean berez garriak dut. Ez dituzue kontratuak igo behar. Egin behar duzuena da, lan bizitza hartu, eta gutxi gora berako kalkulo bat egin, eta horiek alegatu. Hartu, egun guztiak, jo que se asmatuko dute 10.000 egun zati 30, eta hor agertzen den zenbaki osoa zati 12. Eta hor dituzuen, azken, emaitza dira urtea, gero hilabetea, eta eguna. Eta hori jarri, eta gero konfizioz baloratuko du. Kontratak ez dituzu igoean, baina gauza importante bat izan duzu. Berez, kontratu guztiak partxorkoarekin edo beste enpresarekin ditugun kontratu guztiak, ondo gorteta izan beharko genitizke. Edo zen gauza gertatu delako. Ez momentu honetan bezik eta etorkizunean. Beraz, emetik aurrera, ez bali dituzuen kontratu guztiak gorteta, ondo. Hori da. Printzipioz, egingo duguna da el cálculo aproximado esango dut. Izengaiaren fitzan... A ber, hemen parte hartzen dugun guztiok izengaiaren fitza daukagu. Osea, azkenean, plaza finko bat ez dugun enean, baremazioa egiten dugu. Bale, hor, nire kasuan adibidez, 4.000 ia 5.000 egun agertzen dira barematzeko. Ni zure moduan nago, kontratu pilo bat ditut, eta orduan zer egingo dut? Gutxi gora bera, ikusten badet izengaiaren fitzan hori, 5.000 eta piko, 4.000 eta asko agertzen direla, hartzen den lan bizitza, de hecho, online egiten baldin badezue lan bizitzarena, enpresaka egin dezakezue filtroa eta aurreskolak partzuergoa bakarrik utzi ikusgai zuen lan bizitzan, eta hor ere agertzen dira egunak. Pues más o menos batuketa hori egin, eta hasi matematikak egiten. Pues que me salen 5.000 días, vale, hori zati ez dakizen bat, hilabeteak hauek dira, urteak hauek dira, eta egunak hauek dira. Gutxi gora bera, gerenteari galdetu nionean, botanion, eta orduan berak esan zean hori egiteko gutxi gora berako zenbaketa bat ditugun baliabideekin, eta gero ofizioz egingo denez, eskeskatzeko zehor behaiek erabiliko dute zehaztasun osoz, aterako dute zenbadien jaso beharreko puntu horiek. Gogoratu puntuatzen dela 30 eguneko blokeka. Bale? Ze gero agertzen denean puntuazio hori, igual egiten duzu, pentsatzen duzela, ez, blokeka zenbatzen da, eta gertaliteke egunak soberan egotea, 30 bloke bat gehiago ez dalako betetzen. Izan ditzazket ez dakizen bat 30 bloke, eta bapatian 24 egun solte. 24 egun horiek hor egongo dira. Desenpaterako bakarrik balioko dute. Orduan, ordezkoen kasuan, las que tenemos 3 trillones de contratos, esango dut, bataz besteko edo gutxi berako hori kalkulatu. Hor egingo dugu. Naizta gero akatzak egon. Naizta egun batean ekibokau edo anarakoa, beraiek ofizioz egingo dutenez, lasai egon, porque ez da ezer gertatuko. Gero reklamazio epe horretan egin beharrekoak egingo genituzke. Bale? Bale, mila esker. Zuri. Bale, momentuz, horiek dira, eskutxo altzatu duzueno, ez dakit Soni galderera bat nahi duzu erantzutea holan, edo kontinuaz? Baina, ez, nahi dute, bi galdera erantzutea, bale? Elenari erantzuko diot hartuz, bale? Jartzen du titulazioa... Eman zure mikroa, nik nire aitzaliko dut. Bale. Entzuten didazue, ustuz baietzez. Elenari erantzungo dio, titulazioa sartzerakoan meritoak eta bete behar modua jarri behar dira, nik uste tituluari egiten diola referentzia. Bale, gerta daiteke izatea bi titulo.
bat izatea eta bat da sartzeko, adibidez magisteritzako aurrezkuntza eta bestea izatea teknikaria, zikloa, bai? Orduan bat sartzen duzu gutxieneko errekisito bezala eta bestea sartzen duzu meritatzeko. Orduan, hor daukazu tituluak sartzen dituzu elkarrekin liburutegian, baina gero eskaria egiterakoan aukeratzen duzu zein sartu nahi duzu meritatzeko. Elena, uste dut horrela erantzun dizudala, bale? Gero beste gauza bat, idoia. Galdetzen duzu, zertarako sartu behar da 2 aldiz esperientzia espezifikoa. Hau da, orokorrean eta espezifikoan, 2 aldiz zenbatuko dute ala, ez dut ulertzen zergatia. Pues bai, idoia, 2 aldiz zenbatzen da, bat atal orokorrean, esperientzia orokorrean, eta bertako hilabete bakoitzeko buruz ari naz, baina uste dut hilabete bakoitzak 0,05 meritatzen du atal orokorrean, eta atal espezifikoan hilabete berdina baloratzen da 0,1. Orduan, bai, 2tan puntuatzen da, eta 2tan sartu behar da. Zergatik, horrela egin dutelako aplikatiboa. Bai, orduan, bueno, pues, bai, egin behar da. Vale, eta momentuz horiek altuz, porque besteak ez ditut irakurri oraindik. Así que jarraituko. Vale. Bestela egingo dugu azkar batean, porque batzuk oso errazak dira, eso, ni no te vuelva. Irantzungo ditugu, a ber... Bere informazioan... Azken laukitzuan bai edo ez jarri behar da. Vale, orain ikusiko dugu, hori da, orain ikusiko dugu eskaria nola egin, vale? Osea, que lasai ze ikusiko dugu, vale? Esperientzia orokorrean, kotizazio taldean aurreskolan egindakoa zenbakia da, ez da? Hori jartzen baldin badu lan kontratuan, hori da, baina errepikatzen dut. Ez da beharrezkoa betetzea atal hori. Lan kontratuan argi baldin badakazue, argi ikusi badezue kotizazio taldea, jarri. Ez da beharrezkoa. Vale? Ega saltzen den erregistroan izenpe deitzen da, ez da? Ez. Ega agertzen den zea hori da, euskara tituluen, espera gero guzku, euskara tituluen eta ziurtagirien erregistro bateratua deitzen da. Hori jartzen badezue Googleen, agertzen den lehenengo orrialdean sartu behar zarete. Baina hor sartzeko izenpe behar duzu, izenpe da zertifikado digitala. Vale? Izenpe, donan digitala edo dana delakoa erabili dezakue hor sartzeko, vale? Ze orrialde ofizial bat da. Tarduan hori gabe zintzarete erregistratu titulazio hori ikusteko. Kasu horretan euskara titulua igo eta punto sakabo. Vale? Aintzane, asistente anonimoari... Bai, banoa. Badago moduren bat kontratuak berreskuratzeko. Vale. Hemen arazo bat daukagu. Printzipio, sepen, vale? Edo lanbiden, aukera dago lan kontratu horiek eskuratzeko. 1997tik ona egindako lan kontratuak. Aurrekoak se komplika el asunto. Beti dago aukera, sepera joateko, galdetzeko, egiteko tramite guzti hori, ea lortzen dituzue. Baina, printzipioz ez dago beste modurik. Bale? Karo, ez dituzuela lortzen, zer egiten dut? Balen esan dakoa. Saiatu zerbitzu horriarekin, kasu honetan enpresa ziurtagiria izango zana, ia cruzar. Baina deialdian ez dago jasota. Bale? Lan kontratua berrezkoa dira. Orduan, seperekin hitz egin. Aukera dagoen, online egiteko aukera dago, bai, atal bat dago hortik kontratu horiek edo ziurtagiriak dira, más bien, lortzeko, baina hor ja bakoitzak, tramite horiek zuek egin behar dituzue, bale? Izen gaiaren fitza da, ezigunean, beste aplikatibo horretan, dagoen hautagai bakoitzaren baremazioari begira dagoen laburpena esango dut, bale? Da, hor agertzen da, ze titulazioa aurkeztuta dakozun partzuergoarentzako, bai euskara titulua bai dana, gehi aurkeztu dituzun lan kontratuak edo laneko epealdiak, gehi partzuergoan lan egindakoak. Orduan, da, hautagai bakoitzak dakan enpresarekiko hori, laburpena.
Printzipioz aurreskolak partzuergoko zerrendetan egonda izen gaiaren fitza duzue zigunean. De hecho, baremazioa egiteko hor sartzen zarete eta hor dago eskuragarri, bale? Danok daukagu. Inkluso ez hitzaile finkoek ere, baina beste modu batean eta zigunearen beste atal batean. Bale? Bale, beste bat. Demagun bi enpresa ezberdinetan egon zarela eta bakoitzean 55 egun. Bakoitzak hartuko ziren 55 egun? Bai. Ez dakigu seguro, ez? A ber, printzipioz blokeak zenbatzen direna dira 30 egunekoak. Orduan, klaro, enpresa ezberdinak baldin badira, ulertzen dugu, badoazela, uste dugu baiet, hala ere, igo, hori beti esandakoa igo, eta gero ikusiko dugu zerrenda agertzen danean baremoekin eta aber nola puntuatu duten, baina, bueno, printzipioz, deialdi argia da, hartuko diren blokeak dira 30 egunekoak. Eta hortik kanpo, hor geratzen dira egun batzuk solte eta hor geratuko dira. Bale? Bale, beste bat. Esperientzia orokorrean aurreskolako esperientzia sartzean egunekoa jarri behar da. Bai, eskatzen du ez du zertako balio, porque gero baremazioan eta baremoetan ez da kontutan hartzen, berdin portu hartzen lanaldi herrian eta baina eskatzen badigute, bete behar dugu hau, hainbestetan erantzun dizuetia, baina ezke horrela dago deialdia eginda, eta openet horrela egite, así que jarri. Marratxo gorria dauka alboan, bete behar da, derrigorrezkoa da, Eta no hay más. Administrazio ginen aurrezkolan, pues hori daukazue nominetan daukazue data, hori da hasiera data. Aurreskola partzuergoan hasi zineten egunean. Antzinatasuna agertzen da goian, hor agertzen den data da. Vale, a ver. Eskutxa, itxoin, daukat eskutxo bat hartzatuta. A ver, admin. Ez da entzuten, bueno, saiatuko naiz beste batekin. Sandra? Bai, Sandra, a ber, audioa. A ber, orain. Sandra, nago audioa aktibatzeko zea ematen, agertu behar zaizue, bale? Eskutxo altzatu baldin badezue, nik emango dizuet zarrera, eta zuek aktibatu behar duzue audioa, bestela ez da entzuten. Bale? Ez que saiatzen ari naiz bai admin izenekoarekin bai Sandrarekin, baina ez doa, orduan, bueno, momentuz, a ber, Nereari emango diotitza bestela, Nerea. Nerea, bai. Nik bukatuko nuke hitzaldiarekin, porque ari dira ja egiten du beste galdera bat. Vale. Bueno, norbaitek eman dit, utzi dut hor pendiente, eskutxoa altzatu dutena, baina bestela hori, ez duzu aktibatzen audioa, orduan, bueno, jarraituko dut, bukatuko dugu eskaria nola beteta ikusten, eta gero ja egingo ditugu galderak. Txertatu dizuet ere PowerPointean, gero eskura izateko zea horretan, hau da, Eusko Jaurlaritzaren Euskara baliokidetzen taula. Bale? Hor fijatzen bazarete, klaro, Eusko Jaurlaritzak zer dauka, dagola ertzaintza, dagola osakidetza, dagola IBAPekoa, bakoitzak dauka baliokidetasun maila bat, edo Euskara eskakizun grado bat. Bale? Gu fijatu behar gara, hezkuntza sailak, hemen daukazue, hezkuntza sailak ematen duen baremo horretan, adibidez. C bata, jaisten baldin bazarete, jartzen du Euskararen gaitasun agiria ega, ulertzen dugu berdina dela, bale? Eta fijatzen bazarete, C bat maila, 3. maila. Horregatik esan dizuet, Euskararen atal horretan, 3 bat jarri behar dugula ega izatekotan. Bale, hor bakoitza badaki ze titulu dekon, ze gerta diteke norbaitek C2 izatea. Orduan 4. maila izango zan, bale? Normalian ez daukagu, baina baten batek interpreta baldin bada edo danelakoa maila hori izango du. Hori bakoitza begiratuko duzu eta
Horren arabera euskarako zea hori bete, bale? Orduan, nola egiten dugu eskaria? Bale, jartzen baldin bagara berriro plataforma horren portadan, hemen eskaria atalea, lehen aipatu dugun eskaria atal horretan sakatzen baldin badugu, agertzen dira momentu honetan irekita dauden deialdi guztiak. Bale? Bai, kudeak eta langileen deialdiak, bai, haur hezitzaileen merezimendu lehiaketa. Haur hezitzaileena azkena da, hor jartzen du haur hezitzaileak salbuespeneko egonkortzeko prozesua, eta beste guztiak dira kudeak eta langileentzat. Bale? A taldekoentzat 3 daude, B taldekoentzat beste 3 eta C taldekoentzat 2. Hor kudeak eta langileek, depende zein lanetan ibili diran, deialdi batean edo bestean, edo nahi dutenetan parte hartu aldute. Bale? Prozedura berdina da. Bai? Liburutegia beteta dugunez, ze esan dizuen nire gomendioa da, liburutegi hori betetzea eta gero hau hasten, eskaria egiten hastea, baina lasaiago egingo dugu eskari hori, esangoet, bale? Bale, sakatzen dugu eskaria eta sakatzen dugu nahi dugun eskaria. Egingo dugu adibidea aurrezitzaileen deialdiarekin. Bale, aurrezitzaileen deialdia sakatzen badugu hemen azpian jartzen duena, bai? Zer agertuko da? Hau, eskaria sarrera eta ikusten duzuenez jartzen du hautagaiek oinarrietan adierazitako epea izango dute, epearen azken eguneko arratsaldeko 4 arte. Orduan, otsailak 28ko arratsaldeko 4 arte daukazue aukera eskaria egiteko. Momentu horretan, ezingo daia eskaririk aurkeztu. Bale? Ikusten duzuenez, niri agertzen zait aldatu eskaria, botoia, nik ja datu batzuk sartu ditu dalako nire eskarian, baina zuei berri agertuko zaizu edo eskaria bakarrik jartzen du, bale, lasai egon. Hori da desberdintasuna eta horregatik ateratzen zain niri horrela. Behin eskariaren barruan, zer egin behar dugu, hori ikusten duzue ditugula 5 pestainita, pertsonal datuak, harremanetarako, datuak, merezimenduak eta nana, bale? Sin más, poliki-poliki jungo gara danak betetzen, inkluso saltoak eman, bete ditzazkezu merezimenduen pestainita eta gorde, eta gero datuak eta gorde, edo hori bakoitzak nahi duen moduan, bale? Baina guztiak bakoitza betetzen dugunean gorde botoiari sakatu. Eta orduan agertuko zaio hori ikusten duzuen tik berde hori, alboan. Horrek esan nahi du, beteta dagola eta gordeta dagola. Gero aldaketak egin daitezke, eguneratu daiteke, bai, ikusten badezue beko pantailazo horretan, eguneratzeko jartzen du. Nik ja bete dudalako, plataformak onartu dit, baina aldaketaren bat egin nahi badet, eguneratzeko aukera dago. Bale? Orduan, nola betetzen da? Printzipioz erraza, pertsonal datuak hor agertzen direnak dira, telefonoa, nan zenbakia, izena bizenak, e-maila, guztia bete, erabiltzen dituzuen baliabidea jarrita mesedez, dinot, ezkea, txorrada bat dirudik, baina e-maila jartzen badezue, kontutan izan, plataformakoek zuekin harremanetan jartzeko eta platforma zuekin harremanetan jartzeko erabiliko diren medioak direla. Orduan, e-maila eskura izan, begiratu eta bar, bale? Harremenetareko ze jarri behar da? Harremenetarako atala da, helbidea txertatzeko, zuen etxearen helbidea txertatzeko. España, Araba, Bizkaia, Gasteiz, lo que sea, eta postakodea eta etxearen helbidea. Eta gorde botoiari sakatzen digu berriro. Eta beste pestainita batera goaz. Datuetan zer? Eskatzen digu euskara profila egiaztatzen dut, hau da, badaukadala sartzeko egiaztatzen dut, eta orduan bai aurrera, nire kasuan, ega baliokidetza taulan C bata da, orduan C bata sakatzen dut, eta behan ikusten dezue bete beharrak agertzen direla. Deialdia irakurtzen badezue, hor jartzen du betekizun batzuk izan behar ditugula partzuergoko langile izan izateko edo plaza finko hori lortu izateko. Sin más, danak sakatu, nortasun agiria, klik hori sakatu behar duzue. Gaitasun funtzional, hau da, kapazak garela lan aurrera ateratzeko eta ez dakagula inongo ezer medikorik edo
hori gaitasun hori murrizten edo lan egiteko prest ez gaudela esaten duena, orduan hor sakatu ere, zigorrik ez izatea hor sakatu ere, eta titulu akademikoa sakatu. Eta gorde botoiari sakatu. Eta gordeta geratuko zen datuen atal hau. Bale? Merezimenduen pestainitan sartzen baldin bagara, aukera ezberdinak ditugu. Ikusten duzuenez, agertzen da gehitu botoia, agertzen da gehitu liburutegitik, aldatu eta ezabatu. Bale? Gehitu botoia sakatzen baldin badugu, lehen azaldutako guztia egin barko duzue. Berdin-berdina agertuko da. Titulazioetan sakatzen badugu gehitu, agertuko da titulazioan guzti hori berriro betetzeko eta bar, berdina zerrentar egotea eta berdina meritu guztiekin. Liburutegia prestatu baldin badugu aurretik, egingo duguna da gehitu liburutegitik. Sakatuko dugu eta direktamente agertuko dira hor, alegatu ditugun, ja liburutegi horretan sartu ditugun merezimendu horiek. Orduan, klikatzen duzu, zela aukitxo txuri bat agertzen da, klikatzen duzu. Eta berak plataformak gehitzen du eskarian. Bale? Naizta liburutegia, kontu zibili honekin, naizta liburutegia bete, eskarian ez daude sartuta. Guk sartu behar ditugu. Bale? Sartu behar ditugu, gehitu liburutegitik edo gehitu botoiari, sakatuta. Eta gordeta. Zuen eskariaren atal honetan ikusi behar duzue, meritu hori alegatuta dagola, eta hor agertzen dela. Bale? Gehitzerakoan, zeo zer gehitzen badezue, klik hori agertuko da. Gauza bakarra alegatuta, klik hori agertzen da, kontu zibili, ez pentsau danak egota daudela, bale? Konprobatu oso ondo. Bai? Eta azken pestainita zer da? Nana. Hau da, igo bar dugun dokumentu bakarra. Nanaren, nik egin dut proba eta nanaren argazkia igo daiteke. Bi argazki igotzen dira, aurreko partearena, de hecho ikusten duzu hemen aurrean eta atzeko jartzen duela, oso argia da, aurreko partearen argazkia eta nanaren atzeko partearen argazkia. Bai? Nola egiten da? Hau ordenagailu baten moduan. Arakatu botoiari sakatzen baldin badugu diogu, irekitzen da ordenagailuaren pantalla, ordenagailuko zuen, ordenagailuko karpetak aukeratzeko pantalla agertzen da, hor bilatu nanaren argazkia eta igo. Abrir jarriko dizu edo ireki edo dana edakoa, eta hor igoko da. De hecho, nanaren argazkiak ondo igota baldin badaude agertzen dira, argazkiak como tal eskari honetan. Ikusteko kapasak izango zarete, bale? Ez da dokumentuaren izena, ez argazkia igoko da. Bai? Eta nanaz gehitzeaz gain, adingabekoen babesaren zinpe egin bar dezue. Orduan bai, jartzen duen tokitxo horretan, ez dut eginda, horregatik ez agertzen da, baina bai botoitxo horretan klikatu bar dezue eta gorde botoiari sakatu. Bale, atal honetan nana igo, nanaren argazkiak igo, eta zinpeko hori egin, adingabekoen babesaren zinpekoa egin bar dezue. Eta gorde botoiari sakatu. Ze gertatzen da, azkenengo pestainita betetzen dezuenean, gorde botoi hori aldatzen da eta jartzen du gorde eta bukatu. Hemen arazo bat daukau, arazo bat ez, zuek jakiteko. Ni plataformari galdetu nionean, behaiek erantzun zidaten, behin gorde eta bukatu botoiari sakatuta, orduan da tasa ordainduko dugunean. Bale, ze izena emateko beharrezkoa da tasa ordaintzea. Orduan, plataformakoek esan zuten, behin tasa ordainduta eskaria amaitutzat ematen dela, eta jazta, ezin dela ezer gehiago egin. Lankide batekin hitz egin ostean, berak aldrebes egin zuen, lehen da bizi ordaindu zuen, eta gero, ordaindu zuen merezimenduak eta alegatu gabe. Badirudi, aukera dagoela ordaindu eta gero eskari aldatzeko, baina ezin dizuet ziurtatu. Bale? Sindikatuan, obviamente, gure gauzak eta egin ditugu, baina, klaro, ordainketaren atal honetara llegatu garenean, ez dugu ordaindu. Ni aintzane moduan, nik nire eskaria egingo dut, merezimendu lehiaketan parte hartuko dudalako, eta oraindik ez dut itzi. Orduan, nire gomendioa zein da? Nire gomendioa da, dana prestatu, liburutegia prestatu, patxada sartu,
dokumentu guzti horiek, alegatzen diren dokumentu guzti horiek eskura eduki ja prozesuan aurrera egiten dugunean ja dana gordeta izateko, bale? Eta behin, ikusita ja dana daukadala, dana argi daukadala, hau dana igo nahi dut, ja ez daukate zer gehiago igotzeko eta orduan eskaria egin eta ja, osea, en plan definitibo. Zuek pentsatu definitiboa dela. Gero aukera dagoela eskari hori moldatzeko behin ordainketa egiten dugunean? Ezin dizuet ziurtatu. Plataformako kideek eta lankide batzuek esandakoak bat ez dator eta orduan ni momentuz ez naz fidatzen esango dut. Orduan nik egingo nuke como si fuese definitibo. Vale, patxada sartu, denbora dago, egin poliki-poliki merezimenduen liburutegi hori bete, inkluso eskaria gero sartuko gara web horrian zuek ikusteko, inkluso eskaria gaur nahi baldin badezue zuen datu pertsonalak igo, osea, bete. Eta gorde botoiari eman, eta atera, hor geratzen da gordeto eta de hecho agertzen da plataforman eskaria martzan duzuela, baina bukatu gabe. Eta epe barruan zaudetela. Vale, orduan hori egin dezakezue poliki-poliki eta patxadas. No hay ningún problema. Vale. Gorde eta bukatu, ematen baldin badiogu, egiten duena plataforma da, ordainketa egiteko plataforma seguru batera joan, badakizue, bueno, online erosketak egin baldin badituzue, plataforma horiek ohikoak dira, orduan, zer egingo da, ireki plataforma berri bat, kutxa edo banko baten delakoa, eta orduan hor, ordaindu beharko duzue, deialdi bakoitzari dagokion tasa. Vale? Aurre zitzaien deialdian parte hartzen baldin badet, 15,60, lo voy a decir de esto y no me acuerdo, baina bueno, 15,60 piku zentimo dia, gero konprobatuko dugu merezimendu lehiaketaren baremo horietan. Vale? Baina adibidez, kudeaketa langileek, depende ze deialditan apuntatzen diren, tasa bat da edo beste bat da. Vale? Kudeaketa langileen merezimenduen baremoak ere utziko ditugu bideo honekin batera webunean zintzilik tasak jakiteko zeintzuk diren zehatz-mehatz. Orduan bi aukera daude, edo online ordaindu, kasu horretan oso erraza da, ze plataforma irekitzen da, bakoitzak sartzen du bere kontu korrontearekin, el que tenga, osea, me da igual, Kutxabank, Laboral, La Rural, berdin dio, hor egingo da el pago, como habitualmente egiten dugu interneteko erosketa horietan, eta printzipioz, behin ordainketa eginda, hemen ikusten duzue pantailita bat agertzen dela tasak ordaindu jartzen duena, vale? Ordainduta baldin badakagu, hau beteko da. Jarriko da cuál es la referencia de pago eta noiz ordaindu dugun eta ordainketaren egoera pues, eginda edo jarriko du. Vale? Norbaitek nahi duela ez delako fidatzen offline egin, hau da, bere bankura edo kutxara joatea, aukera dago, noski, niretzako komplikatzen da, ze printzipioz plataformak sortzen du ziurtagiri bat, ziurtagiri hori imprimatu behar da eta horrekin joan behar zara zure kutxara, edo bankura, eta han fizikoki ordaindu. Bi kasuetan ez da inolako ziurtagiririk bidali behar da aurreskolak partzuergoari inori. Bale? Behin ordainduta, beraiek ja jasotzen dute, ez dakit notifikazio hori de baintzan egilek ordaindu du eta plataforman ikusten duzu moduan hemen aldaketa agertuko zen. Ordainduta dagoela. Printzipioz hori da egin behar dana. Izena eman, dana alegatu, dena idatzi, ordaindu eta ja apuntatuta egongo ginateke. Eta itzoin beharko genuke behin-behineko zerrenda aterarte jakiteko ea onartu diguten gure eskaera parte hartzeko. Bale? Horretarako bakarrik. Behin betiko zerrenda hori aterata, orduan bai, batu ditugun merezimendu guzti horiek aurkeztu beharko ditugu. Printzipioz, plataformara igota, printzipioz. Ikusiko dugu nola kudeatzen duten, baina se supone baiet, plataforma honetan bertan egongo dira beste atal bat, dokumentu guzti horiek igo ahal izateko. Bale? Orduan, alde batetik jakin beharrekoak oso garrantzitsuak epeak zeintzu diren, hori otsaiak 28 arratsaldeko 4 arte irekita dagola, bale? Marratxo gorria dituzten atal guztiak merezimenduak alegatzerakoan derrigorrezkoak dira eta bai ala bai bete behar dira, bai?
Eta jakiteko eta lasai egoteko plataforman daudena eta informazio gabe daudena tal guzti horiek geroago beteko dira. Bale? Printzipioz, plataforma honetan egingo dugu prozesu guztia. Se supone hemen beti ibiliko garela hori gauzak igotzen eta bar. Plaza eskuratzen duten horiek momenturen batean bai Eibarrera joan beharko dira meritu horiek fisikoki eramatera. Pero eso ya, prozesuaren amaieran. Vale. Vale. Printzipioz hau da. Orain, ikusten dut galdera pilo bat daudela. Vale. Bai. Erantzun nahi diot Loliri. Bale? Badakit bitan galdetu duela, baina erantzunaren bila nengoen, Loli. Galdetzen du noiztik barematzen da, bai? 2024ko zein hilabetetik barematuko da? Urtarriletik, irailetik, nire ustez, ez da 2004tik, baizik eta 2005ko martxoaren batetik aurrera barematuko dena. Ze, meritatuko da, nik esango dizu noiz arte, bai? Eta noiz arte baldin bada aurten otsailaren 28tik 18 urteko lan esperientzia meritatuko da, eta orduan nik uste dut 2005ko martxoaren batetik 2023ko otsailaren 28 arte. Ni deialdia irakurrita hori erantzungo nuke, bai? Eta beste gauza bat esan nahi nizuen, baina ez du zait. Segundo bate? Bai, autoeskundeen erroldan agertzen da bakoitzak duen aintzinatasuna enpresan. Bale? Eta horra agertzen dira urteak, hilabeteak, baina da aintzinatasuna hau enpresan. Bai? Igual hori pista bat da, betetzeko lan esperientzia espezifikoa. Bai? Jakinda errolda aterata dagoela urtarrilaren 31. Bai? No se pista bezala. Vale. A ver. Nondik hasi? Begiratuko eta daukan esku altzatuta, vale? A ver. Ez dakit, daukatat minorendik esku altzatuarekin, baina ez dakit hitz egin edo aurreko eskua lantzen. Bueno, badirudi hori, usten duen gero ordaindu eta gero berriro aldaketak egitea eta, bueno, printzipioz hori, nik esan dakoa, ni ja total, oza, ez diot zentzu ikusten ordainizea eta gero beste guztia egitea, oza, egin lasai asko, liburutegi hori bete, egon lasai, egon poliki-poliki, egun batean batzuk ez dut eta gero ordaindu. Hala ere nahi badezue, listo. Claro, justifikantea nik suposatzen dut PDF bat sortuko duela. Ulertzen dut aplikatiboak egiten hori da. Nik uste dut jatasa behin ordainduta eta dana beteta egon eta PDF bat sortzen duela. Nik uste dut, horrela izango dela eta justifikante hori emango digu laburtza, bale? Osea que ze gehiago hori titulazioen atalean printzipio sartzeko erabiltzen duguna ez da txertatu behar.
Bale, zertzatu behar dira beste guztia. Bai, zu sartzeko titulo bat behar dezu, nire kasuan aurrezkuntza, aurrezkuntza dona delakoa. Bale, nahi dezuela sartu, alegatu. A ber, gero, akideek egin dekriba hori edo begiratuko dute. Bale? Noiz aterako diren behin-behineko zerrendak. Ez dakigu. Barkatu ez dakit non da. Claro, behin-behineko zerrenda horiek Enpresak ez digu esan. enpresak ez digu esan, egia da epe batzuk agertzen direla deialdian, jartzen du hilabete bateko epean, edo ez dakit zer, bideoarekin batera utziko du merezimenduen jaketaren PDF-an, hor batzuk jasota daude, deialdian jasota daudenak. Claro, ikusi beharko dute orain, suposatzen dut, zenolako hautagai volumena apuntatzeko, bale? Orduan, hori ikusiko ditugu epeak gu. Jakin bezain pronto zehozer, zuekin partekatuko dugu, oiko bidetatik, badakizu gure Steilaseko gugunean lan agertzen dela, epe guztiak eta Estela Facebookeko talde horretan ere, edo afiliatu moduan korreoetara, edo, bueno, dana delakoa, bale? Hor, lasai ze gaineran ikuste plataformak abisatuko duela ere, orduan orain, egon bastante pendiente, plataforman sartzen eta ikusteko hor aldaketak dauden edo ez. Bale? Egingo dugu gauza bat, nahi badezue, a ber, usten didan, sartuko gara plataforman, holan zuzenean, bale? Eta ikusiko dugu momentutxo batean, horrela errazago da, berusten didan, hemen. Nola sartzen gara, bale nahi patutakoa, sartzen baldin bagara aurreskoletako gugunean, ingo dugu berriro, hau da portada, sartzen gara OpenLab honetan, sartzen gara OpenNet zarbide honetan, eta irekitzen da plataforma. Aukeratu behar duzue hizkuntza eta ja bagaude. Orduan, identifikatu botoiari sakatuta identifikatzen gara eta orduan hemen agertzen dira behitu. Zuek ikusteko. Merezimenduen liburutegia horrela agertzen da, hemen behin identifikatuta hau da agertzen den laburpena, orduan. Merezimenduen liburutegian fletxita honetan ematen badezue edo berko partean lehen esan bezala sartzen baldin bazarete, ni momentuz ez betez digo bakarrik egin dut, hau behitu. Ikusten duzuen egingo dagoena horrela agertuko da, bale? Hemen klik egiten baldin badezue, aldatu dezakezue, osabatu edo dena egin nahi dezuena. Orduan, printzipioz, erraza. Hau da laburpena. Hemen agertuko dira, gehitu dituzuen gauza. Eta ikusten duzuen moduan, nila eskaria hasita daukadakiz, bai, datu batzuk sartu ditu denako eta bar, horrela agertzen da. Deialdiaren hori amaiturik gabe dagoela, ordaindu gabe daukadala, deialdiak lokal irekita dagoela esaten digu, eta eskari epea epe barruan gaude. Zergatik, otsailaren 28an bukatzen dela. Orduan, hemen klik egiten baldin badet, agertzen da. Aldaketak egin daitezke eskarian, ezabatu daiteke eskaria, faseak zeintzuk diren, kontsultak, bagin ditudan kontsultak hor agertzen dira, plataformarekin eta bar, ordan hor daukazue dara. Ikusten duzunez, hemen dago, pestañeta guztiak bila ditut beteta, eta falta zain merezimenduena betetzea. Merezimenduena betetzen dudanean, ikusten gorde eta bukatu botoiari sakatu eta jazta. No, ginateke a la plataforma de pago. Vale? Hau gehituta daukat, gehitu nuen liburutegitik, behitu nola agertzen da. Gehitu liburutegitik sakatuta, merezimenduak alegatuta baldin badituzue hor, jazta. Hemen klik.
gorde eta gehituko zuen, nila gehituta daukat. Ez daka misterio gehiagorik, bale, plataforma, ya está, hau da, hemen agertzen dena da, ze deialdetan parte hartzen zuen, kasu honetan amazitzaietan. Beste bat, aukeratzen dezula, klaro, hemen, deialde ezberdin daude, hori giza baliabideen arduraduna, hau da kudeaketan langileena, ekonomiako arduraduna, planifikazioa eta arriskoena, behaiek merezimendu lehiaketa hauek, guzti hauek dituzte. Bale, orduan, printzipioz, plataforma hori da. Ez daka misterio gehiagorik patxada sartu, egin poliki-poliki betetzen, eta saiatu hori alik eta zehatzen idazten ondo hartu zuen dokumentu horiekin. Coincida lo más posible, esango dut. Vale? Se me gusta la Bueno. Sandra galdetzen du ez duela topatzen kontratuetan lanaldien ehunekoa. Zu kontratu bat sinatzen duenean, Sandra, hor jarri behar du ze portzentaian kontratatzen dizute. Haurreskola partzuergoko kontratuetan adibidez, atzeko partean jartzen bostok ezen bateko jardunan edo dena delakoa. Kontratuan baina jardunean egon zaren. Bestela, lan bizitzan ere, gertaliteke espezifikotasuni agertzea, baina mas komplikau, salon kontratuan bai ala bai agertuko da, Sandra. Bestela ez dago ondo egin da kontratua. Vale? Barkatu, ni gauza bat esan nahi dut. Nik ez dakit haiei nola agertzen zaien galdera erantzun atal hau, bale? Porque ni nabil erantzuten denbora guztia. Ematen du batzuei gelditzen zaiela elkarrizketa bat bezala, baina niri ez. Orduan, igual erantzuten dizuet zati bat, galdera bat egiten didazu, emandako galdera horri, baina ni nago erantzuten, ez dakit, 10 pertsona aldi berean, orduan, adibide bat jarriko dizuet. Esterre jarri dit esaldi bat, eta beranduago agertzen zait berri Ester, baina nitartean zer erantzun dizun Ester ez dakit. Orduan, batzuetan ezin dizuet erantzun, ez dakidalako, galderaren lehenengo zatia zein izan den, edo elkarrizketaren orkazieran izan den, ez dodalako goratzen. Orduan, zerbait galdetu nahi didazuenean, edo nahi duguzuenean mesedez, idatziz erantzunak izateko izan behar da, hasieratik amaierara galdera. Eta horrekin jarraitu nahi baduzue, aipatu gutxienez zein den gaia, porque bestela ez nahi gai elkarrizketa jarraitzeko, Zaiatuko nahi saber baten bat ikusten dudan hori pendiente dagola edo, laguntze aldera edo... Vale. Beak jarri digu orain eskarian titulazioen atalean bakarrik egite behar dugu bigarren titulu bat baldin badaukagu, ez da hori da, Bea, bai. Se supone nahi badezue, beti dagoela aukera aurrezkuntzako zea hori aurkezteko, baina printzipioz ez dizuete barematuko hori erabiltzen duzuelako sartzeko, bale? Orduan hori. Bueno, Soniak komentatu duena da, hori, badirudi, claro, galdera erantzun hauetan egiten dena da sortu Sonia eta bestean arteko elkarrizketa bat, eta batzutan, claro, berak erantzuten du, eta bitartean beste zeo zer idazten duzu, eta ez du ondo ikusten elkarrizketa guzti hori. Bale, orduan, norbaitek zeo zer galdetzeko baldin badauka, altzatu eskutxoa eta egingo dugu orain azkenengo rondatxo hori, bale? Eta bestela, maitutzat emango genuke ezin ikuste nahiko argi geratu dela, hori esandakoa dana geratuko da, gure webgunean zintzilik, bale? Ja dekozue merezimendu lehiaketa bakoitzaren baremoak PowerPoint batean esplikatuta, bai ezitzaien PowerPoint bat eta bai kudeaketa langileen PowerPoint bat, eta hau berdin geratuko da. Igoko dugu nik erabilitako PowerPointa eta igoko dut hitzaldia ere.
Bale, egongo da grabatuta eta YouTubeen ere egongo da sindikatuaren atalean. Bale? Orduan ikusten dut ez daudela eskutxoak. Bai, baina da lehenengoa, aurrekoa, orduan... Egin aldituko nioke Esterri, ea dana erantzun diona. Ester, a ber, galdetzen du Soniak, ea Ester edo Maitane, a ber, dana erantzun dizuen edo ez. Soniak, ala ere, txata ere dago, osea, idatzi dezakezuen. Esterrek esaten du baietz, ederto? Idoia, noiz zintzilikatuko dugu? Bueno, nire asmoa da bihar. Bale, bihar ez bada, bueno, bihar izango da, bai, venga. Me comprometo. Bihar zintzilikatuko dut. Claro, hor zenbakitzu bat duena galdetzen du, kaixo, nik pribatuan lanaldi murriztuan egin nuen lan eta bizitza laboralean egun gutxiago hartzen zaizkit lan egun moduan, ordezkapen fitzan egunak ondo agertzen dira. Claro, kontuan izan, izen gaiaren fitzan gauza bat dela eta lanbizitza beste bat. Zergatik esaten dut hau, lanbizitzan kotizazio egunak agertzen dira. Zuek, naiz eta partzuergoan, barematzerak orduan, murriztuan egotea, ez daka diferentziarik barematzerak orduan esan nahi dute. Ez dago diferentziarik jardun osoan, erdian, herenean egotea, berdin puntuatzen da, baina ez da berdina noski gizarte segurantzarako. Murriztuan egonda, gutxiago kotizatzen da. Eta orduan, ni ikasturte bat ematen baldin badut jardun osoan, eta zu jardun erdian ematen baldin baduzu, segurantza sozialarako zu erdia egin duzu lan. Baina hau langile orok, horrela da. Bale? Horregatik diferentzia hori. Claro, ulertu ez dela prozesu berdina. Partzuergoaren baremazioa gauza bat da, eta meritu lehiaketa beste gauza bat da. Meritu lehiaketa honetan, kotizazio egunak hartzen dira kontuan, eta horregatik ezberdintasun horiek daude. Bale? Horregatik ezberdintasuna. Aitziberre galdetzen du, zer da unekoa lan jarduna. Zu egon zaitezke jardun osoan, hau da, euneko egunean, eren bat egiten, hau da, 0,73 txapelita eunekoan lanean, jardun erdian, euneko 50 da, hori da lan jarduna. Hori kontratuan zehazten da. Bai? Zuri lan kontratu bat egiten dizutenean, sinatzen duzunean, hor agertzen da ze jardunetan ibiliko zara. Partzuergoan fikatzen bazarete, beti agertzen da atzeko partean, zein da kontratatutako jardun hori. Bale? Titulazio, enarrekabetzen du, eskaera betetzerakoan titulazioa sartzean, titulazio hori meritatzeko den edo sartzeko erabiltzen dugun jarri behar da. Nik egingo nuke, klaro, sartzen baldin baduzue, atzeratzekoa, bakarrik duzuelako hori, me la juego y lo lanzo, klaro, a ber, noski, hau sartzeko erabiltzen dut. Printzipioz, meritu alegazio hori da aparteko tituloak alegatzeko, bale? Porque haue dira, erabiliko direra, baremo horiek zenbatzeko edo begiratzeko. Eskarian fijatzen baldin bazarete, momentu batean titulazioa bai, jartzen klik egingo diozue, horrek esan nahi du, alegatzen dezuela, ni daukadala ega edo C bata eta nik daukadala HH-ko goi mailako teknikaria edo gradoa aurre eskoletan lan egiteko. Bale, horregatik liburutegian betetzen dugun titulazioen zea hori da, pedagogia, psikopedagogia edo danadakoa barematzeko. Klaro, hor batzuk barematuko dira, deialdian dago, baina beste batzuk noski, ez dakit. Arkitektura, kudeaketa langileen kasuan bai, baina gure kasuan ez, ezitzaien kasuan ez. Bale, orduan, hor oso ondo fijatu deialdi bakoitza dituen oinarri espezifiko horiek. Bale, zedana ez da barematzen hasia loloku. Bai? YouTubeen geratuko da grabatuta, bai. Gure webunean igotzen dugun momentuan, YouTubeen ere igotzen dugu eta bi plataformetan sindikatuaren perfilan egongo dira. Bai. Naiara, eta kontratu bakoitza jardun desberdinekoa izan bada, kalkula egiten dugu datekin moduan. A ber, kontua da, partzuergoari buruz hitz egiten ari bagara, esperientzia espezifiko hori betetzerak orduan, hartu antzinatasuna partzuergoan, benetan,
hartu 28 arte, egin kalkuloak lan bizitzan agertzen diren moduan, edo erroldako antzinatasun horrekin gutxi berako kalkulo hori eta ofizioz egingo da, ez kezkatu. Bale, maikiedeek segurazki izango dute edo plataforma bat edo kalkulagailu berezi bat hezitzaile bakoitzaren datu horiek begiratu ahal izateko, egon lasai, bale, Naiara? Osea, saiatu bat azbesteko hori egiten, baina ez txoratu, tampoko, bale? Deskribapen horrekin nahikoa izango litzateke. Enarriz entzun diogu. Karo, eunekoari begira, Naiara, orduan, eunekoa sartzen baldin bada, esperientzia orokorrean hitz egiten ari gara, esperientzia orokor horretan, egia esan da, partzurokoa igotzen badugu da un poco por cubrirnos las espaldas esango dut, ¿vale? Ya está, orduan hor jarri sin más euneko eunean, eta gero oharretan jarri alegatzen dut partzurokoa kontuan izateko esperientzia orokorrean atalean, publiko atalean berriz barematu nahi dudala. Punto se acabó, da como un por si acaso. Principios hor benetan jun behar dana da, partzutik kanpo dagoen izan dugun lan esperientzia hori, bale? Pribatukoa edo eskola itundutakoak edo danalakoa. Bai? Eta uste dukatu ditugula galdera erantzunak, norbaitek esku altzatu nahi badu orain da momentua, eta bestela amaitutzat emango dugu hitzaldia. Eskerrik asko zuei parte hartzagatik, asko eskertzen dugu gerturatzea, eta hala ere, zalantzak badituzue. Egoitzetan gaude, deitu lasai asko, Esteilazeko egoitzetara, Araba, Bizkaia edo Gipuzkoara eta gurekin egongo zarete eta hitz egingo dugu, bale? Eta, norbaitek laguntza extra hori behar baldin badu, hemen ere ona etortzeko aukera dago, deitu eta hitzordu bat emango dizugu, eta Sonia edo nirekin edo Saioarian edo Maikarekin egoteko aukera egongo da. Bai, Gasteizen, Bilbon edo Donostin. Orduan, lasai deitu eta lagunduko dizuegu, bale? Eta lankideen artean partekatu, aurreskoletan ere izan hori, deialdia eta informazio guztia dagoela, bideo egongo dela dana zintzilik, eta mila esker. Egongo gara. Agur ekipo. Agur.